Pascal Lindo Seaskako lehendakari ohia 4 urtez egon zen Betajamen. Berak ez du zalantzarik mundu guztiak bazekiela bertan zer gertatzen zen. Bere burua biktimatzat ikusten ez badu ere jende askok bertatik suntsitua irten zela kontatu digu eta bere gogoetak luze eta zabal partekatu dizkigu. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Urruñako soldoko gainetik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain hemen ostiralean gertatu ziren suteak aipatuko ditugu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Ostiral arratsaldean piztutako su batek 50 hektarea baino gehiago kiskali ditu Urruñako soldoko gainean. Baina azkenean 70 bat suhiltzaileek egindako lana eta eguraldi berari esker sua itzatzea lortu zuten. Hainitz suhiltzaile etorri dira, egia egiteko, beste hainbat herrietako suhiltzaile ere deitu dituzte, bai Gorri, Ioldi, eta gero azkenean goizeko horren bat aldean sua itzali da, feitzali dute, euria ere hasi baitu, eta bera hori lagungarri zen, eta beraz hori gira xuxen ikusten zonbat eremu egetu den. 24 etxe arriskuan egon dira sutearen eraginez, horien artean Felipe Aramendi beraren etxea. Nola gero aitzego azkarra hartzen ere, su horrek biztan da hainitz kurritu du. Lemixiko etxeetarat ere heldu da, hemen gira berezikin ere etxean, eta hau da lehen etxea ere, hemen dian dagona. Felipe Aramendi Urruñako auzapezaren ustez nahitara piztutako sutea izan da, garrak 3 fokutan piztu baitira. Argi da, hiru abiatze, su abiatze izan dira, nik gaur goizean joan naiz itzulia egin dut, behaz argi da, 3 su abiatze izan direla. Ez da istripuz izaiten hiru su abiatze. Izan balin bazen oino su abiatze bat bakarrik orduan erraiten alko zen, berbada zigarreta bat erori eta abiatuko zela, baina ez, izan dira 3. Jakin behar da Pirineo Atlantikoetako prefetak ostegunean bertan mendian su egitea debekatu zuela. Gainera gogorazi behar da otsailaren 20 eta 21 4 urte bete direla Larrungo suteetatik. Prefetak agindu hori hartua zuen bezperan, baina horrek ere behar bada ez dakit, zerbait ez dakit, nahdamendu edo behar bada sortu duela jende batzuen espirituetan, ez dakit, bezer naixa, ala da, gero gaur goizean jakin dut ere suhiltzaileen partetik Saran eta Kanbon ere izan direla iduriz sute batzuk, beraz, baina atzo ikusi zoin ego haize azkarra zen, hori segur da nahi ez egina izan dela. Auzapezaren ustez ez da laborariek egingo luketen zerbait. Zenta laborari batek badu zentzu aski, ikusteko atzoko haizearekin, azkartasun horrekin etzela surik emaiten al. Beraz, hor ez da ne ustez ere laborarien historio bat hori. Gertakari hauen aurrean. Auzapez gisa beti tristura izaiten da, asajea ere, atzo egiteko asajea nintzen. Kusiz mendi untan zenbat lan ebiltzen dugun, guk herriak, talde berezi bat ere pentsatua da hortarako, beraz gero olako suteak pairatzea horrek asajea sortzen du, eta herritar bezala, biztan da, hemen bizi naiz, etxe hau zen pixkat arriskutsuran memento batean, eta zure familia eta ordu zulaik, biztan da, bereziki kezkatzen zira. Orain ikerketa bat abiatuta dago eta Urruñako herriko etxeak aztertuko du salaketa aurkeztuko duen edo ez. Pascal Lindok ez du zalantzarik, mundu guztiak bazekien Betarranen zer gertatzen zen. Ingurumen hortan bizi ginen guztiok, genekien zerbait berezi gertatzen zela Betarramen. Eta beraz, lehen ministroarekin lehertu den polemika desenfokatua dagoela uste du. Egiazko polemika ez da bai gu bazekien ez ala ez. Egiazko polemika da zertarako ez dugu deus erran 50 edo 60 urtez. Zertarako gauzak ez ginintuen aldatu. Denen onura zelakotz. Ongi zen, ukaitia, bakzu, gaizto bat nunbait, erraitiko kasu, hor badago gaiztoa, joango zea. Ezkuntza laiten zen lehen, ez da gehiago laiten, posten naiz. Berak 4 urte eman zituen bertan, eta jipoi eta golpeak jaso bazituen ere, ez du bere burua biktimatzat ikusten. Nik ez dut olako traumarik ukan, atera naiz inartsuago, nerekin sistema funtzionatu du. Sistemak funtzionatu du.
Erraiten da batzutan bortizkeriak indartzen zaituela, nerekin martxatu da, baina biktimak badirela ez da dudarik. Badira batzu deseginak, benetan. Nik ezautzen ditut batzu betarrametik pasatu eta oroindik nire adinekoak, segitzen dutena sendatzen, psikologoak eta psikiatrian eta beste. Jipoi horien atzean zegoen berriki atxilotu dituzten 3 akusatuen artean dagoen Selbal deitzen zuten zaindari ezaguna. Nik uste dut tipo hori eri zela, eri baina larri, plazer bat hartzen zuen aurren jotzen, harrigarria zen. Egunero 15 aur joko zituen. Egunero. Alta berak ez zuen pairatu ez da ezagutu sexu erasorik. Eta nintzen urteetan gertatu dira. Eta nola erraiten da hori familia bati, apez batek unkitu zaituela edo nik dakita zer. Halako gauzak super zailak dira erraitea eta bere buruari ere erraitea. Horregatik horrelako erasoek ez preskribatzea nahi luke. Era berean, sare sozialetan sortu diren ikasle hoien taldeek asko lagundu dutela uste du. Auzi hori ateako da sare sozialen gatik ere. Ez baitezpada gauzak jakiten direlako, baina harrigarria da barne sarea. Nunbait batzuek atzemaiten dute motivazioa egia erraiteko. Batzuek atzemaiten dute motivazioa barnean ukatu eta iskutu dutena 50 edo 100 urtez, ateratzea. Ibilbide horien bizitzea kasik zuzenean sare sozialekin, honegin zaut. Eta argi du betarran etzela bakarra izan, sistema eta egin molde baten parte zela. Gaur egungo begiekin, nik ere, begiratzen ditut, baina nola utzi ahal izan dugu horren egiten. Utzi ahal izan dugu garaian betarra metzelako bakarra. Baziren departamendu bakotxean, 3 edo 4, bederen eskola hola zirenak. Normala denez, biztan dena ezetz. Nik badakitu hain zertarako horren beste militantzia eman dutan bortizkeri gabeko eskola euskaldun baten indartzeko ez. Indar hainitz eman balin badut sehaskan eta nire militantzia eta denbora pila bat eman balin badut sehaskan eta ikastoletan, da justu nik gaizki bizi izan nuelako eskola ez. Beraz, bada oraindik omerta edo isiltasunaren pixua bada oraindik gure artean. Eta hortarako, mintzatzea ona da, baina hala ere hori diot. Konparatzea garaikoa eta hauaikoa kasu, lanjerosa da. Eusko ikaskuntzan krisia lehertu da. Gobernantza ereduak gatazka piztu du hegoaldeko zein iparraldeko eusko ikaskuntzen erekundeen artean. Agiri baten bidez azken hilabeteetan agertutako gora beheren berri eman du hegoaldeko eusko ikaskuntzak, hala nola lehendakariaren aldaketa. Hain zuzen urtarrila bukaeratik iparraldeko eusko ikaskuntzako kontseilu administratiboak Claude Mehatx lehendakaritzatik kendu eta Josep Virgil Alexandre izendatu du. Ideia etzen botere hartzea helburua zen gobernantza kolektiboaren alde egitea gardentasuna errespetatzeko helburuz. Hegoaldekoek bilkura bat antolatu eta erakundearen barne gobernantza Claude Mehatxen gidaritzapean egin beharko litzatekeela agindu ziguten. A organiser une réunion nous disant que désormais la gouvernance interne de l'association devrait se faire sous la direction hiérarchique de Claude Mehatx. Hegoaldeko eusko ikaskuntzak agiri baten bidez jakinarazi du iparraldeko ordezkaritzan ustezko irregulartasunak aurkitu dituela, horien artean Baionako egoitzaren erabilera ez egokia. Irregulartasun horien berririk ez duela aipatu du Josep Virgil Alexandrek. Ez dakigu nondik datozen irregulartasun horiek hegoaldekoek ez dizkigute azalpenik eman. Hegoalde ne nous a jamais apporté aucune justification, ni par écrit, ni à l'oral, donc ça, on ne sait pas. Horiek horrela Eusko Ikaskuntzako kontseilu errektoreak Eusko Ikaskuntzako marka eta Baionako egoitza erabiltzeko baimena ukatu dizkio iparraldeko ordezkaritzari. Josep Virgil Alexandrek argi utzi du beren ekinbidearekin segituko dutela. Finantzamenduari dagokionez ez daude kezkatuak. Ez dute elkartearen disoluzioa aurreikusten. Azpimarratu du elkarrizketak abiatu nahiko lituzketela hegoaldeko erakundearekin. Nahi dutena da ulertarazi kudeaketa garden bat plantan eman nahi dutela eta hegoaldekoekin harremanak indartu nahi dituztela. Que justement ce qu'on veut faire c'est restaurer une gestion transparente, le respect des prises de décision collectives,
le lien avec le Sud. On veut le renforcer. On veut pas du tout. C'est pas du tout un séparatisme qu'on envisage. Krisi egoera honetan funtzionamendu egokia zehazteko bilerak egiteko 2 hilabeteko bidea ireki du Hegoaldeko Eusko Ikaskuntzak eta nabarmendu du egoera argitzeko behar diren legezko bideak hartuko dituela. Odei Barroso raplariak klaster disko berri bat kaleratuko du eta jada hasita proiektu berriaren pintzeladak plazaratzen. Ikusentzuleok animalia disko berriko aurrerapen kantaren bideokliparekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Urraturik, ukaturik, enel urrat maite, ebatxirik, ebakirik, enel urrat maite, baiturik, zatiturik, enel urrat maite.